falta direna. Inauteri berri on denoi. Urte bete pasada jada. Eta hemen gaude berriro gure erabakiak zuei aurkezten. Aurten batzarra, gogorra eta luzea izan da. Baina azkenean lortu dugu gauze pare bat adostea. Lehenengoa, jakingo duzuenez, gure elkartean, 3 aldiz, amigos de lo ajenoren bisitariak izan ditugu. Eta bitan, topo egin dute gure sozio maitagarri batekin. Beraz, hemos decidido hacerles socios colaboradores y darles la llave de la sociedad para que no nos revienten más cerraduras. Bigarrena, subsidia botatzeak kriston zalantzak sortu dizkigu. Alde batetik, Kiotoko protokoloa bete nahi dugu. Beraz, ez ditugu CO2 emisioak handitu nahi. Por otro lado, queremos también cumplir con las limitaciones acústicas puestas por la ley, para no molestar a los vecinos de alrededor del casino. Y cómo no, berriaren hondakinen bilketa ondo cumplitu. Kohetearen makila organikora bota. Papera zakarrentzi urdinera, ala errefusera, polvoraz zinginduta baitago. Eta karkaxa plastikoa denez zakarrontzi hori da. Honen aurrean bi aukera ditugu. Una, dar comienzo a los carnavales con las chapas de la charanga. Eta bestea, zuek, agintzen badiguzue, dena jasoko duzuela, eta dena beharten bezala botako duzuela, orduan beti bezala subsidia piztuko du. Esaten dute dena jasoko duzuela? Ziur zaudete dena jasoko duzuela? Baina bestela, txapas etorriko da eta hemen txapakin hasiko gara, Zer nahi duzue? Txapak ala txupinazoa? Este mundo dice, bueno, nire usted, garbi gelditu da, deno, beti bezala, egin nahi duzuela. Orduan, Joakinekin batera, betiko aldarrikapenak egingo ditu.